2005 uste dut, hasi nintzen euskaltegian. Ni oso txarra naiz hizkuntzekin, ingelesez adibidez oso txarra naiz, baina ez dakit zergatik niretzat euskeraz ez dakit oso azkar harrapatu nuen. Nire lehen hitza zen nire herrian, Ciudad Realen, agur hitza leku guztietan ezagutzen da, ez? Eta guk lagunen artean Ciudad Realen, garai batean erabiltzen genuen. Eta gero ja hemen, kaixo, semuz, ez dakit nongoa naiz. Ate pila bat, azkenean hemen hasi nintzen hori udako kontratu txiki batean eta lehenengo kontratuak Osakidetzan euskerarik gabe zen oso motzak, igual egun bat, eta euskerarekin azkenean lortu nuen puntu gehiago boltsan, noski. Naiz eta hori ez zen nire helburua, plaza finkoa lortu dut euskerari esker Osakidetzan.